Felipeko orduan jaunak erakusi zaituzu baita eta nahikoa dugu. Eta Jesusek hainbeste denbora zuekin egon eta ez duzu ezagutzen Felipe. Ni ikusten dauenan, aita ere ikusten du. Nola diozu erakusi zaituzu baita. Ez duzu sinisten, ni aitarengan dagoela eta aita nigan dagoela. Esaten dizuetuna, ez dizuet nik berez esaten, nigan dagoela eta berak egiten ditu bere ekintzak. Sinistu ez baitazuen, ni aitarengan dago eta aita nigan. Sinistu bestela, haren ekintzengatik. Egiaz diozuet, nigan sinisten duenak, ni egiten ditudan lanak egingo dituanek ere, eta handiagoak ere bai. Ni aitarengan baitagoa, jaunak esana. Gure gaboen alde, gure familien alde,
beti entzuten ditu Jesusek. Baina bereziki zuen gaztetxoei. Berak esan zuen, bere kulturenak zelatela txikienak, zuen eta txikiago da hobe. Zelate Jesusen kulturenak. Ordu gau, enaiz, gau hasiko da, zuretzako beste momentu oso horrezuan. Hemenik aurrera, ez eta etortzen zela guztietan, konponi hartu dezakezu, Jesusekin hitz egin dezakezu, zorionak zuri eta familia oso bat.